Gogoratzen aize ondo pasatzen gintuen. Urtero bezala ingo dugu San Fermin txikiko festa. Ja daramagu, urte pila bat daramagu gu behintzat gu bezala, erakunde bezala, orain errota daukagu izena, eta 2 urte daramagu. Eta lehen urteko gitarra guataren nahi bar dugu. Ikusten dugu jende asko animatzen dela, ez? Bai, normalen, gaur bazkaritzako pixka jende gutxiko dau, baina lehen urten 200 topatu ginen, eta gero egunean zer jende pila dauzatik. Jartzen dugu intxabeleketa eta tailerrak umentzako, eta buru handiak, eta zezenak. Hau, peroketa moduko bat izan daiteke ondoren Iruñera joateko. Bueno, hori nahi duna, gu behintzat ikusten, ja, egun hau pasatakon, ja, etxeak jongo lo hartzea, zatik. Egun gogorra izango da. Bai, lan asko da, eta ez da bakarrik gaurkoa, ja, denbora daramugu, ja, prestatzen eta hori, denbora izatea, bai. Antaño empezábamos el día 6 al mediodía y bueno, el día 6 con el Chupinato de Pamplona coincidíamos y bien, y era el 6 y 7 de julio, cuando hacíamos la fiesta aquí, era la Peña Cachucho, y ahora la comisión esta de aquí de la parte vieja sigue manteniendo el San Fermín Chiqui y bueno, ya veis, hay un ambiente muy majo. Pues no, yo creo que esto ya se sigue manteniendo porque esto estamos hablando, se viene haciendo desde la década 50 y bueno, y ya veis que la participación de gente se sigue. O sea que a otro nivel igual más infantil, pero bueno, se sigue haciendo la fiesta. Beno, neskak ikusten dugu zaia San Ferminetako jantzia jantzita, ze asmo duzu gaurko? Lehenengo goizen kabezudokin da ibili, zazezenakin, eta arratsaldean ja beste zezen batzukin bai. Zetortu zarete, urtero Tolosako San Ferminetara? Bai. Zergatik? Asko gustatzen zaizulako. Ta nerama dago batzorde honetan da laguntzea. Beraz, hemen ondo pasatez gain lagundu ere egin behar da. Bai.